bigarrena, Atano amairugarrena hautatzaileak baztertu du pilotariek beraiek hala eskatuta. Irujo eta Zabaletari etzaien materiala bat ere gustatu. Euren ustez, bote eta irtera larregikoa da. Desberdina oso aurreko partiduetan eskaini dietanarekin alderatuta. Titin eta Merino aurkariak ostera ez dira kejatu. Entzun ezagun Zabaletaren iritzia. Ez zaigu gustatu pelotak, ez denak salida asko zeukaten frontiseti, bote asko, eta gure gu beste egunetan ateran ditugun pelotak ez zeuden gaur. Eta bueno, horregatik ez gara pozik geratu, ez.